16. urteurrena ospatzen ari da gaur urtarrilak 18 Armagintza Museoa. Eibarko kulturaren gune garrantzitsuenetakoa bilakatu da museoa 16 urte hauetan. Armagintzan erreferentea izan den gure hiriaren memoria historikoa eta industria ondarea kontserbatzea eta zabaltzea dira museoaren izateko arrazoia. Bere piezen artean, Armeria Eskolako museoa izandakoaren bezalako funtsetatik etorritako arma bilduma zabala dago eta Eibarren fabrikatutako produktu ugari. Bizikletak, motorrak, josteko makinak, telebistak edota etxetresna elektrikoak. 16 urtea egin da gero, izan da dana oso azkarra, ez? Hasi ginen 400 piku eskopetekin, trabuko eta barrekin, Eskolarmeriako fondoarekin ekarritakoak eta estarrekoak eta bar, eta gero beste 42 kutsillo edo sablearekin, eta handik gora 2007tik gora bajunda dana igotzen. Gaur egun, ohiko erakusketekin batera eta 16. urteurrena dela eta alde baterako 2 erakusketa daude museoan. Alde batetik filmetako armak, museoaren bilduma zineman. Honek, museoaren beraren bilduman dauden armak, Espainiar zinematografian agertzen direnak eta kasu batzutan jatorria Eibarren dutela erakusten ditu. Eta bestetik, artea eta arkitektura Eibarren erakusketa. Manuel Zabala eibartarrak egin dituen Eibarko eraikinen maketen 2. erakusketa da. Eraikin historikoen maketak horietako batzu dagoeneko desagertuta ikus daitezke. Jendeak esatu, baina hau bai egiten da Eibarren, hau egiten zan, ez dakin nun edo, ez nekian, eta hori eskertzekoa da, eta gainera bizita horretatik, egia da jenteak esaten duela, nik etxean dauka talako pieza bat, ekarringo dizut. Eta hori izaten da guretako horko fondoak berriztea aukera oso egokia. Etengabeko hazkundea bizi izan duen 16 urte hauetan, 75.000 bisitari inguru hartu ditu Armagintza museoak. Ia 15.000 pieza, 12.000 katalogatuta, 6.000 dokumentu, museoak Eibar hiri ekintzailea bihurtu zuten eibartarren hainbat belaunaldien ondarea biltzeko eta babesteko duen gaitasuna erakusten duten datu batzu dira. Armagintza museoa Portaleako 5. solairuan dago. Ekainean udako ordutegira pasatu arte, museoa zabalik dago asteazkenetik larunbatera arratsaldeko 4:00 8:00 eta igandetan goizeko 10:00 ordu batera.